Apa denoi, diprodea txizketan, eta bueno, hemen geha FIFA 19an Realakin denboraldia, eta Villarrealen aurkako partida tokatzen da, astean zeharreko partida da. Eta, bueno, gezki ez banago hemen ere astean zeharreko partida da. Bai, urrena Getafedeko astean. Orduan, Villarrealen aurka seguruenik jokatuko eta zenbait zeakin suplentekin. Eta, bueno, pixkat arriskatuko gea. Real Madrid da olele, baina, bueno, partida bat gehiago jokatuta dago, irabazi du. Beraz, guk irabazten badeu, berriz lehenengo postua berreskuratuko dugu. Eta, bueno, taldea nola egiten detan. Horiakin atera itezke, ez da garazi koloretan. Vale, Sandro jokatuko du. Atezaina Rulli jarriko, Rulli jarri berko nuke ze laro eta bidea eta moia laro bibagarri. Hau esan, titularra izan berko luke Rullik. Oiartzabalen ordez jarriko dut. Juanmi, beriz ez da estremo izquierda, baina, bueno, horrepintzeu. Juanmi biharren aurrelaria edo... Ara, aurrelaria da, baina ondo ematen zaiona biharren aurrelaria izatea da. Januseiren ordez... jarriko etena da... Kontxa jarriko naiz eta lesiona, bueno, Japonen egon, baina, bueno, Merinoren ordez Zuru, epa. Bai, Merinor jarriko et, Pardo hemen, Zueldearen ordez Guevara jarriko et. Zeurazki Guevara ez dakit Villarrealera beharren partidurako iritsiko den, baino lesionatuta dago eta itzultzeko etzai basko falta. Bale, batipal lateralak aldatu. Kevin. Eta Llorente eta Moreno horrela jokatuko dut. Merinoren parte zurutu zen. Bale. Baina, suplentiak aldatu horretut. Moia utzingo dut. Defensa zentral bezala Lenormand sartuko Teo Hernandezen partez lateral beste lateralik ez dago, beraz Teo Hernandez faltako ze haien ez dago. Vale, Merinoren ordez erdilaria behar ditut. Guri sartuko Zangali daukat. Gebraren posizioa berez zein da, amen? Neo dentro, vale. Horrela jongo naiz, ez. Pardo ona. Zangal eskuiti da zurutu azkarretik, bale, horrela nahi hauet. Bale, Guevara. Beste erdilari bat, berdet. Roberto López sartukoet. Roberto López. Bale, toain aurrean. Martin Merkelanz. Eta... Belango zera, ordez... Eta horrela xez... Bai... Navas daukat etxen. Lenormand baino nahiago ez ematea Navas bazpare. Horrela xe izan litzateke taldea. Betiko zea jokatuko dugu. Alineazioaz, formazioa. Hau da, lau... Iru zala izke. Baina partidu aztera. Ea ba, nola moldatzen naizen taldea ze jokatuta. Biharren taldea ez dut esango, baina bueno, suplente askorekin jolastuta.
Villarreal ez da berez talde txarra, ez dakit klasifikazioan ze postutan dagoen. Aber orain ikintzen duen. Bueno, batiko txorra da. Bada, hemen estadistika atzuk azaltzen dira, goldeatzailean algaia, taldea. Talderik gutxien, gol gutxienetakoak jasotzen dituenetakorik bat, bai? Real Madridekin batera. La Real Sociedad no tiene interés por otra cosa que no sea la victoria tras su brillante triunfo a domicilio en el choque en el que se enfrentó al Barcelona. Un 3-1 da mucha moral, Manolo, y además estuvieron muy bien en todos los aspectos, así que yo me inclinaría porque hoy repite. Ahí, pase a Mandiot eta. Ahí pueden ver la alineación de la Real Sociedad. Paco, me acabo de dar cuenta que estos hombres van a jugar con una táctica poco habitual. Saldrán al campo con un 4-5-1. La verdad es que no es muy habitual, Manolo. Los equipos lo utilizan para dominar el centro del campo, así que hoy veremos una dura batalla en esa zona. No se pierda la alineación del Villarreal. Buena bola. Ha visto el hueco a las mil maravillas. Centro despejado y pasa el peligro. Zurutuza. Rubén Pardo. Buen pase buscando la Luka. defensiva. Qué gran visión de juego. Eta gola. Gol. Zein da, Zurutuza da? Gol tempranero para revolucionar el partido desde el principio. Eo, David Kontxa, ez? Bai, David Kontxa oso ondo bota du. Zangaleen inkorporazio ona bandatik. El Chu era tremendo en boca de gol y no ha fallado. Hemen oso ondo egiten du pum. Eta Kontxa oso ondo atezainai aurre hartuz. Barrora, bueno, bat eta gutz. Ondo dago horretik jartzea. Orain abantaia handitu dut behar dugu. Víctor Ruiz. Sansone. Fornal. Ze Villarreal da. Eta behaiek ez dira suplenteekin jokatzen. Vamos a ver si envía un centro. Ahí. Anoeta es otra vez un estadio de primera por los que han pasado leyendas como los Rolling Stones, Pink Floyd, U2. Madre mía, qué melena. Dato randomak ematen hor, baina, bueno. Era kontzertuak ondiak anoetan, baina, bueno. El Ustondo. Ahí fallo hori. Aritz. Busca el gol desde ahí. Bueno, gutxienez. Jo. A ver esa vaselina. Ai, Dios, bueno, lasaitu inbergea pixkat. Se ha ido muy desviada. Eta segurua jolastu. Por eso el portero ni se ha movido. El Ustondo. Zurutuza. Zurutuza. Rubén Pardo. Sandro. Zurutuza. Ai, hor geskin bat. Neugen degez. La pelota. Trigueros. Fornal. Kostatzen naiz ze antzematen da. Dauzkaten jokalariak ez diala titularrak daukaten kalitatez. Orduan, kalitate salto hori antzematen da. Baina dagoena da, eta beste jokalariak ez daitezen azteukarako partidura erreta iritsi hauen beharra dago azken finean. Concha. Sandro. Ona eta gol. Juanmiren. Juanmi gozozea nago. Pentsatzen estadistika onak izango ditula, definizio estadistika onak izango ditula. Eta karo, hankaz horroz ondo, Rubenek tik-tak hori defentsa engainatzeko. Eta bueno, eskuadrara jarri du, atezenek zinez errein. Bitautz bi estremoak sartu izkidute golak. Bueno, poliki junbergean, baloia izan, orain izan dugun bezala posizio luzeak. Villarreal alden enean jokatzen ez utzi. Eta hortik abiatu ez, posizioa izan.
Huekoak irekitzen saiatu, paseekin. Juanmi, Zurutuza. Eta behin hueko bat ona aurkitzen deunean, ba, bueno, aurrera. Sandro. Eta golan bila. Ai. La saca el portero, pero queda muerta. Pasea igual, bombeatuta ez banu nahi hobeto. Zurutuza. Sandro. Juanmi. Hor trastabilatuta izan da gauza. Rubén Pardo. Aix, eskapatu intzako lago Sandro eri baloia bestela. Sin pensárselo dos veces. Biratu eta rematatzeko zion. Concha. La Vale, gure alde. pelota toca en un rival y se pierde por la línea lateral. Gorosabel. Sandro dago, Solo y atención que puede centrar. ustet. La pone en la zona del Ay, segundo Dios. palo. Sigue habiendo peligro. Vale, kontu zain. No hace falta que se lo diga yo porque lo que están viendo es realidad. Ba, lasai, Llueve Villarrealek y llueve y ez du sigue lloviendo. kontra on batei. Yo creo que va a afectar al partido, Paco. Ruli errez. Lluvia me gusta mucho, muchísimo, porque podemos ver un partido de lucha muy físico. Bueno, poliki berriz jokoa eraikitzen, ikutu eta ikutu. Kevin. Otra conexión perfecta. Está intentando Mira qué provocar bien. el fallo del rival. Juanmi. Ai, La pelota en la defensa. Envía hacia adelante. Vale, lasai. para despejar. Vale, baloia gurea da. Esto puede ser Eta gol. Sandroen desmarke ikusietenean, zeituan pentsatu ez. Eskuinez jotzeko zondo dauka. Una impresionante Eta bueno, Sandroren gola. que acaba en un 1-1 frente al portero y vaya manera. Zangalit japi asistentzia, ez? Izango, lehenengo gorean bentsat asistentzia berea izan da. Eta hirugarren gol honetan ere bai, bueno, deskantzu aurretik jai dut hautzira azten guaz, beraz, neko Falla el pase y lo recupera el rival. Excelente pase despacio. Ui, Dejado y pasa el peligro. zentro razoa bigarren zutoinera egin banun, asko zautu izango zela irutu zait. Fornal. Dime cuánto más, Antonio. Al final vamos a tener dos. Y el centro termina en las manos del arquero. Bale, ba, lehenengo denbora mantxilkatuko da. Sandro. Sus estadísticas con el pase empiezan a ser muy... Buen pase filtrado. David, penalti. Profundidad y con muchísima intención. Penaltiz da izan? Bueno, pues llegamos al descanso con 3-0 en el electrónico. Bai, ba. Errepikapena ikustean, hori? Ara. Orbita. Bai, kontxak. Ba ez, baloia ikutu du. Baina, bera baloia ikutzen du, baina gero nik berriz ikutzen dut baloia. Puf. Eta gero arroiatzen dugu. Lehenengo berak ikutzen du, nei, eta ero nik zea daukat, hau da. Bera despejatzera egiten du. Baina niri jotzean berriz akondizionatu egiten dut, disparoa ondo etortzeko, eta horra egiten dit penalti. Nire ustez penaltia zen. Sistemak ez zuen penalti bezala kontsideratuko, baina nire ustez La penaltia segunda zen. parte echa a andar. Vamos a ver qué sucede, pero de momento el marcador está muy clarito. Ez da izan irutzen zain zuen zuei, utzi komentariotan. Baina nire ustez beste, FIFA adibidez jokoz kanpotan inoiz ez da diskuratzen. Beti dago ondo. El esférico de la zona. Azken finean matematikak egiten du hori. Lo habría cogido hasta allá. Ordenagailu batek egiten du, eta ordenagailu batek egiten duna
imposiblea da faiatzea, ez? Hau da, esatetena matematikoki kalkulatzen da eta punto, hor ikusten da. Baina kasi honetan irutzen zaite jolasak seguramente penaltia ez izeteko, ez konsideratzeko daukan implementatuta daukiko algoritmoak faiatzen du. Zen, bai, defentsak baloia ikutzen du, baina gero nik baloia kontrolatzea erabatean lortzen dut, eta aurrera jarretzeko aukera naukan, eta hor falta egiten dit, orduan. Ez da, hor nire ustez jolazan faioa katzi izan dala. Ezaina, hozan da, Rulli. Isabel. Atención porque próximamente en la Liga Santander nos espera un atractivo encuentro donde la Real Sociedad recibirá al Getafe. Y Manolo, tú y yo estamos aquí para... Eta gola, Zurutuza. Oso zentro honan David Kontxarenak. David Kontxa asko harritzen nahi nago, partida honetan oso ondoia jokatzen. Uste bi gol sartu ditula, ez, gol bat sartu du penalti bat leheno eginen azaten. Provokatu du, provokatu. Hori izango behar zuena, Zurutuzan burkada izuarra onda. Hor baloiai datorkion inertzio horrei buelta eman eta jartzea, oso burukada ona Zurutuzan. Eta baina asistentzia bat, dudatengo nuke partida honetako onena zein aukeratu. O Sangali o David Kontxa. Sí, desde aquí veo a varios jugadores visitantes calentando desde hace rato. Está claro que toca cambio. Recibido en mano. Ui. Balau eta utz, bueno, partida irazita dago, orain gauza izango azea, zenbat irazten deun. Un córner de manual. El cancerbero mete los puños. Supera su marcador. Aix. Hor zaila zen nahi nuen eskuinera bota eta zeitea. Disparoa, baina bueno. Kevin. Juanmi. Tiene toda la banda a su disposición. Zurutuza. Puede intentar disparar. Aix, hor, ja filigrana ere intentatzen nahi nintzen. Bueno, aldaketa behituko ditugu, ze jokalare hauek izatean nahiko zenbait oso gazteak asko ibiltzeztianak zeiten dira, azkar nekatzen dira. Zurutuzak beste partidu batzu jokatzitu beraz. Jokalari bat aterakot eta izangoana da, Gebara aterakot, Gebara jarrikoet, amen, horrelaxe. Un cambio un tanto extraño, porque estaba jugando bien, haciendo un partido serio. No tiene Zurutuzak deskantzutu dautean atze. Askotan egiten deten aldaketa da, titularrekin. Orduan, fizikoki ondo gotea baina gehiago deskantzatuta eta asko zenekatuta komeni zait. Vale. Beraien lehen disparoa izan zen atera. La jugada lleva peligro. Tiene espacio para enviar el centro. Que bien se incorpora desde el lateral. Buah, Kevinen jokaldia izan da gol erdia. Eta Sangaliren gola. Bueno, hor txertxoen Sangali izango da, MVP. Bi asistentzia eta gol bat. Jokaldi guztia izan da Kevinena. Osea, horrin du... Bueno, nik egin dut, ez baino. Zena, ondo erten da, eta dribbling horrekin Sangali bakar zion pasea atzera, eta bizparoa. Bueno, bost eta utz guztiz irabazita dago. Beldurra emate egiten behitza honek, ze bizitza realean... jolasean erraz irazten detenean bizitza realak erraz galtzen duta. Horren bildur hori bat egitea. Bost eta guz bat egitea, baina enaiz pertsona superstiziosoa, beraz.
gaurko partidatik hori ateratzen dut, ez? Villarreal bat zeharik ez daukatena. Hau, titularrekin jolasten nahi dena. Ahiala... Bueno, egia da, bizitza errealan Villarreal geizki dago. Baina... Hamez eurazki estadistikak ez ditu txarrak eukiko. Ordan, Villarreal batei suplenteekin hain ondo jokatzen jardutea. Uix! Ia 6. gola. Baina, hain ondo jokatzen jardutea. Villarreal baten aurka. Neiko albizte hona da. Bueno, kontxa aterakoet, aldatukoet. Eta Merkelan sartukoet. Eta sartukotena daita Jon Bautista sartukoet, Sandroen partez. Harta, más o menos jokalari guztiak jokatu izan. Ui. Ui. Diego Llorente rematea. Lehen hori uste Llorente zala. Aurreko rematean saltzen zabilen. Mira, del tiempo reglamentario yo diría que quedan 10 minutos. Solo eso. Luego el colegiado decidirá si añade algo de tiempo extra o no. Entendido, gracias. Behaentza da bombardeoa da. Aidia baloia jaso. Tajaso areara. Ez dia ondo pasatzen ari bat ere. Eskeni. Falta ez? Ai, pasea itzun hain pixkat, hain ireki ez bazan izan, pixkat itxiagoa izan bazen, Juanmi bigarren zutoinan zegoen baloia garrura sartzeko. Bale, oso ondo Ruen. Ba, bueno, poste naiz, Villarreal titular baten aurka, zeak, esango, suplentek hain errendimendu hona atera dira datela. Golik ez dugu jaso, 5 gol sartu ditugu. Zenbait jokolarik arrektu inaute, David Kontxa, Zangalik. Neko albiste hona irutu zaite, behin egoera hona ikusirik. Baina, bueno, ez dakit jarraitasuna emango joten jokalari hau eize. Azken finean titulua jokatzen nahi gara. Ez baina tekeai, bai, dudaik gabe emango nieke. Minutuak emango nizkieke. Baina titulua jokatzen jardun da, segurtasun gehiago mateite titular batek momentu batean erakutsi izakeen kalitate estra hori. Merkelan zen, gola, 6. Bautistaren pasea eta Merkelan zen desmarke oso ona. Oso ondo usten dio defentsaren kargari, beira 6aren karga horrei, ondo erantzun. Eta eskerrez disparoa, bueno, atezainan kantada da pixa. Baina, bueno, baloia forte bota dio, eskutatik irriste dio, eta barrura. Eta 6-8 partida guztiz dominatu dugu. Ez da izte ikusiko ditugu, nahi ikusita Villarrealek zenbat dispara ditu, baina, bueno, dominazio absolutua izan da. Eta, bueno, MVP-a zena, Kevin Rodríguez baita ere, oso ondo jolastu du. Bale, Villarrealek 2 tiro inditu, ni 8 tiro inditut. Bueno, tiro guztiak 10. Atera 8 inditut eta 8 horietatik 6 barrura izan dira, golak. Berez, portzentai oso handia izan da, ziertuan. Posesioa 162, nik mantenduet. Kornerrak nik 3 behar gutz. Tiroen prezizioan 180 behar 140. Pasen prezizioan 180 asko dala nik. Hor ikusten dira. Bueno, 4 gol azkar sartu ditugu, eta beste biak.
Eta oso ondo. Oso emaitzuna. Ba, geukenun, nola esango nuke, txiko lan zai hau zela Real Madriden aurka, Real Madriden aurka ez. Villarrealen aurkako partida hau astean zehar suplentekin jokatu behar genuna nota altuakin pasatu du, oso nota altuakin, 10 batekin nik esango nuke. Eta gainera ikusi dugu, plantillan hor dauzkun suplente jokalariak errendimendu ona ematen dutela behar dutenean. Que por txorta horregan Kevinek ipindizin hau jarroko partidua amaitutakoan minutuan nahi zitula da. Partiduko honena, beraz antzeman da motivazioak inzola. Bueno, espero zuen guztuko izan dela, eta besterik gabe horren arte. Ale, aio.